Manu Etxesortu, ongi etorri. Eskerrik asko, Txapera, eskerrik asko. haze poza. Bai. Haze poza. Nire oso pozik etorri naiz. Bai, bueno, ekingo diogu, elkarrizketari. Nahi duzu bezala. Pixka bat, bueno, zu irratiko ahotsa zara. Bai. Urte askotan bertan lan egiten ari zera. 81. urtetik, okerrez banago, edo inguru horretatik. Bai. Zer da irratia, zuretzat, Manu? Zer da irratia? Irratia da gailu txiki bat. Zuak horretzen zara nola, zera gu neskamutilak ginen garaian nola igande arratsaldetan joaten ziren senarremazteak eskutik helduta, eta senarrak ere baten zuen irrati txiki bat, ezta? Bai. Futbol partien emaitza jakiteko. Niretzako irratia batez ere gailu hori da. Egia da gaur egun irratia konsumitzeko moduak asko aldatu direla, eta gaur egun jendeak irratia entzuten du ordenadore bitartez, patrikako telefono bitartez, baina niretzako oraindik irratia da gailu txiki bat, eta gailu txiki zoragarri bat, gailu txiki horretatik pentsa zenbat gauza diferente ateratzen diren. Ateratzen dira notiziak, ateratzen da Idoia Torregarai, ateratzen dira politikariak hizketan eta beraien artean sesioan, ateratzen dira idazleak, umoreak, kirolak, pentsa zenbat gauza. Eta zen merke, ze pilatxo batzu jartzen dizkidozu, eta horrekin bakarrik, eta pentsa, ez da, ze energia gutxi, eta ingurumenarekin ze iraunkorra den irratia, ez? Zenbat gauza, gailu txiki horretan. Magia, ez da? Bai, magia. Eta zuretzat, bizitzan? Niretzat da pasio bat. Eskaini dizkiot ordu asko, nire bizitzako zati handi bat, pozak ere eman dizkit jakina, ez da, eta nire bokazio izan da, nire txekitatik, ume nintzanetik, nire jolasa, nire jolasen ibiltzen nintzen lagunekin eta anaiekin eta baina nire jolasa zen, etxean bertan irratia sortzea. Geneukan toka disko zahar bat, eta musika jartzen dituen, eta egiten nuen teknikari izango banitz bezala, eta egiten nuen autokontrola, musika jarri, periodikoa hartu eta kirolen baitzak irakurri, entrevista faltsuak asmatzen dituen, nik egiten dituen ahots diferenteak, beraz, niretzat irratia lanean hasi aurretik, bazen jolasa ere, pentsa. Beraz, bokazio izan da nire kasua beti. Eta gogoan duzu lehenbiziko aldiz mikrofonoa eskuartean izan zenuena? Bai, begira, aurten udan beteko dira 30 urte. Pentsa, izan zen udapartean, ari nintzen kazetaritza ikasten lehioan, eta bigarren bailan aurkeztu nintzen ordezkapenak egiteko, azterketa bat egin nuen, pasa nuen, eta, ditu zidaten, Odile Kruzeta ditu ziren, albiste egiterako ordezkapenak egiteko, eta udapartean akorratzen naiz, udapartean, ez dakit ze egun izango zen, astelen batean edo joan nintzen, goizeko 6etarako lanera, eta han albistegian lan egin nuen, Antjon Aranbururekin eta Marijo Uriarekin, goiz kronikan albistegian, ez? Ez dakit ze kronika egin nuen, ez akordatzen, baina, agindu zidatena, landu nuen eta kronika egin nuen, ez? Albistegietan hasi nintzen. Irratian? Begira, ez ustekoak ere hartu nituen. Irratiaren magia ahotsak dira, ez? Zuk irratia entzuten duzu, eta ahots batzuk entzuten dituzu, eta ahots hori aurpegia jartzen diozu. Eta irratira joan nintzenean, ezagutu nituen ahotsak, eta etzeto zenbat askotanik pentsatzen nuenarekin, ez da, horre, ez ustekoak hartu nituen. Onak eta txarrak. Onak eta txarrak. Nero hori ere pasa zait, adibidez behin akorratzen naiz, ez? Harin ginen programa egiten, goizako faktorian, ez da? Eta entzule bateko egin zigun, ari ginen gauza bat buruz izketan, eta telefonak zabalduen dituen, ez? Eta deitu zuen entzule batek, esan ez iritzia eman nahi zuela, eta eman zuen iritzia, eta nik eskerrik asko ditzagatik ez, zaude, Manu. Urte asko daramatzat irratia entzuten, eta zure ahotsa entzuten, Manu, eta orain dela gutxi, berrian ikusi duzu argazki bat. Eta geratu zen isilik, eta urte asko daramatzat entzuten, eta orain ikusi zaitut, eta isilik geratu zen denik esan nion. Eta, zer, guapoagoa imaginatzen ninduzun? Eta esan zian, desberdina. Beraz, onerako edo txarrerako zuk ahotsari aurpegi bat jartzen duzu, eta gero bat dator edo ez dator. Baina berdin da, irratia horrelakoa da, ez? Zoragarria. Eta gogoan duzu, lehenbiziko aldiz zuzenekoa egin zenuena? Zer gauza da zuzenekoa, ez da? Zuzeneko... Saio bat edo... Bai, nik uste dut, lehendabiziko udartan, ibili nintzen albistegetan, eta urrengo urtean berriz ere udan hartu ninduten lanerako, eta hasi nintzen magazin bat egiten larun bat goizetan. Egin nuen saio bat, 10 12 magazin bat, eta entrevistak eginez, eta liburu gomendioak eginez, musika jarriz, eta izena zuen, nola zen saioaren izena, Uda Dudan. Uda budanekin edo jolas eginez, Uda Dudan ditzen genion, bai. Eta lehenbiziko aldiz zuzeneko bat egin zenuena, gogoan duzu? Bai, nik uste, lehen aipatu dizut, uda batez albistegitan ordezkapen bat egin nuela, eta hurrengo urtean berriz ere udan deitu ninduten irratitik, eta hor magazin bat, saio bat orkestu nuen.
astean zehar arratsaldetan ordu bete egiten genuen, eta gero larun bat goizetan egiten nuen 2 orduko saio bat 10:00 12:00. Deitzen genion, udagaraia zenez, uda dudan deitzen genion. Eta bueno, horre egiten genituen, entrevistak, musika aurkeztu, liburuei buruz hitz egin, pixkat magazin batek dauzkan osagai klasikoak, ez da? Zan ere, zuzenekoak badaka xarma berezi bat, ez da? Bai, xarma, ez da, bai. Ez dakizulako inoiz ze pasako zaizun, ez da? Eta orduan, zuzeneko hori kudeatzen asmatzeak, baten dio sekulako saltza, ez? Zure ofizioari, ez? Eta noiz baita, adibidez, horrelako egoera batean edo, itzik gabe gelditu zara? Txurien, edo? Ez, itzik gabe, ze hau da, bakizu, ez dakit, biziketan ibiltzen ikasten duzunean bezala, ez da, pedalei eragiten dizu, eta bazoaz aurrera, eta momentu batean, pedalei eragitari uzten badio zuere, biziketa badu aurrera, ez da? Hitz egiterekin egoza bera da. Itzik gabe etzara geratzen. Okera izaten da, hitz desegokiren bat erabiltzen balin baduzu, gero ez dakizu nola atera korapilo horretatik. Akordatzen naiz, garai hartan oso gazte nintzela. Gaur egun pasako balitzait ja elidak inportako baino. Garai hartan oso gazte nintzela, gonbietu nituen motor gidari batzuk. Eta motor lasterketetan parte hartzen zuten. Eta jardun ginen ia ordu erdizketan beraiekin, ontaz, eta zilindradak eta zentimetro kubikoak eta uta beste. Eta ordu erdi pasazenean, despeditzeko momentuan, alako talako, eskerrik asko eta kaxo, zanien. Eta ordu, begiraz etxoarak egin, korapilatu nintzen denekin oso nola atera hortik, ez da? Bueno, orduan, okarrago izaten da, hitz desegoki bat erabiltzen duzunean, hortik nola atera ez dakizunean. Gaur egun ikuspeitik txorakeri bada pasazitzaiana, baina orduan iritu zitzaidan drama bat, ez? Bueno, horrelako gauzak. Eta alderantzizkoa gertatzen da batzutan, ez da, une desegokian barre egitearena, edo barreari ezin eustea? Badaude trikimailuak. Horiek irikasten dira irratean. Nega diez, Izaskun Barriolak erakutsi zian bere garaian, parregura etortzen zaizunean, ahoa zabaldu behar da. Ahoa zabaltzen bali emaduzu, parregurea ekidingo duzu, saiestuko duzu. Froga egingo dugu, froga egingo dugu. Albisterik larrienean ere, parregurea etorri ezkero zeri pasaliteke, urduritasunak eraginda, ahoa zabaltzen baduzu, parrerik ez duzu egingo. Trikimailuari erabiltzen baduzu, ikusiko duzu, nola funtzionatuko dizun. Manu, eta zu urteak daramatzazu, elkarrizketak egiten, bateren bat gelditu zaizu oroitzapenean edo bihotzean edo... Asko dira, esate baterako, ez dakit, beti aipatzen dut, bada entrevista bat orain dela igual 10 urte egin genuena, etorri zen irratira gizonezko bat Nestor, izena zuena, bazukarala bat oso gaixo zegoena, eta bera ari zen borrokan, dirua biltzen, ikerketarako eta bar. Eta, borroka asko egin zuen arren, eta mediku askoren eskuti pasaziren arren, 5 urteko alabatxoa hil egin zen. Alabatxoa hil, eta handik hilabetera etorri zen berriz ere, nik ez dakit indarra handik atera zuen, etorri zen berriz ere, berak jarraitu nahi zuelako bere alaba bezala gaixo zeuden beste haur batzuei laguntzen. Entrevista hori geratu iztean, eta gatuko zait beti barruan. Baina hori bezala edozein entrevista izan liteke hunkigarria. Egiten duzun azkeneko beti izango da hunkigarria, ez da? Adiez gaur bertan etorri da irratira, 2 gazte eman dituztenak 2 urte bizikletaz joan ziren Arrasatetik Txinara. Eta beraien esperientzia kontatu digute, eta oso polita izan da. Eta kontatu diguten nola, guk azkenean munduaren ze ikuspegi itxia daukagun, ez da? Adiez, komunikabideetan ikusten ditugu beti gerrak eta istiluak eta bar. Eta hori esan digute, bai, munduan badaude istiluak eta gerra, baina jendea da, abegikorra, eskuzabala, laguntzeko prest daude. Orduan, entrevista guztia dira hunkigarriak, ez? Eta beti izango da hunkigarria egin duzun azkenekoa. Eta zerbaitekin gelditzen zara, beti ez da? Beti ikasten da zerbait, Ze mundu guztia dauka zerbait erakusteko zuri. Eta horregatik irratean lan egitea da zoragarria, ze beti ari zara jende asko ezagutzen duzu, eta batez ere ezagutzea aparte, jendeak beti zerbait erakusten dizu. Eta benozuk, lehenbiziko hamarkada edo albistegietan pasatzen nuen. Goizeko albistegia. Hori da, eta orain, azkeneko urte hauetak, Faktoria magazina edo, beste registro batean, magazina egiten ari zara. Zer dauka bakoitzak edo, zer... Dena da irratia. Nik garaiura bizi izan nuen pasio handiz, eta beste hau ere, netzako dena irratia da. Azkenan da, idazle bati galdetzea bezala zena jago duen, novela bat idatzi edo ipuin liburu bat idatzi, ez? Dena da literatura, dena da irratia. Gero aldatuko da generoa, forma, kontatzeko modua, baina azkenean zu historia kontatzen ari zara, jendeari historia kontatu behar dizkiozu. Eta, batean aldatzen da formatoa, baina azkenean kontatzen duzuna edukia. Albistegiak badaukate, ez da, bizkortasuna edo... Beste bizkortasun bat, baina albistegietan ere magazineko elementuak sartzen dituzte talderantziz, magazinak ere baditu azken orduak. Orduan, pixka bat, generoa baitere lausotzen ari dira, nik uste dira egintza berrian. Azkenean da espazio ireki bat, eta hor, badaude saio desberdinak, baina denak azken baten aktualitatea zarik gara izketan, ez? Eta bueltatuko zinake, albistegitara? Bai, zergatik ez, bai, politikare asko gustatzen zait, eta tertuliak eta entrevistak eta gustatzen zaizkit, bai.
Eta irratiak zertan irabazten dio telebistari? Azkartasunean, uste gaur egun jazetz, telebistak gaur egun dauzkan bitartekoekin oso azkar eratuten dira, irratiak bezain azkar. Nik uste gaur egun irratiak telebistari patxadan irabazten diola. Telebistan, iruditzen zait, igual izango da, audientziaren borroka ainda basatia, hor, ezin duzu gauza batekin lasai jardun, eta segituan aldatu behar duzu, eta elementu berriak sartu behar dituzu, eta orduan ez daukate patxadari, baina igual ez dauketelako beste remediorik. Aldiz irratian beste patxada daukagu, arnaz luzeko kazetaritza egiteko, gauzak lasaiago egiteko, ez? Eta alderantziz, telebistatik zer hartuko zenuke irratirako? Irratirako, zer hartuko nukeen? Ritmoa pixka bat igual, kontraesankorra dirudi esaten dudan honek, baina igual ritmoa esan bai momentutan igual, telebistako, bizitasun hori ere ondo etorriko litzateke, ez dakit. Kontraesankorra da, esaten dudana, baina... Bitatik. Bitatik, bai. Eta, leheno aipatu ez zu, ez da? Entzule batek deitu zizula eta arpegia jarri zizula. Zu etxe guztitara egunero, hainbat urtetan sartzen zara eta familiko kide bat bezalako bihurtzen zara. Ez da, gertatu zaizu horrelakorik? Edo, esan dizute, edo... Entzulek zure kalendario ezagutzen dute, zu bezain ondo ze badekite noiz dituzun oporrak, noiz zauden gaixo, ez? Falta baldin bazara, jabetzen dira, ez bai. Azkenean familia bat gara. Familia bat gara zentzu guztietan, esan nahi dut irratieko entzulek ere sentitzen dute irratia beraien abaliz bezala. Kontaktua izugarria daukagu. Klasiko bat izan da irratian telefono deiak jasotzea, zorion agurren tartean. Hori, gaur egun gutxi asko, horrendi badago zerbait, baina horren funtzio orain hartu du gaur egun WhatsAppak. WhatsApparen bitartez etengabekoa da, eta zu badakizu hori, elkarrekin egiten dugun tarte horretan jendeak asko partizipatzen du. Hori azken batean sentitzen duelako irratia oso gertukoa. Eta entzulen bitartez ere gauza asko ikasten dira, asko aportatzen dute, ez? Gure herrian ez dakize ohitura daukagun, edo gure herrian ez dakizera egiten dugun, berein bitartez ere gauza asko ikasten dira. Familia dago, baitere oso zabalduta, ez? Irratia familia bada. Eta zu adibidez, irratiarekin esnatzen zara? Esnatu justu ez. Esnatzeko daukat iratzargailu bat, beti-betikoa. Baina hanka lur gainean jarri bezain pronto, zuru gainean jarri bezain pronto, eta komune iritsi bezain pronto, ja irratia pizten dut, eta bizarrak entzen egin zen bitartean irratia. Sukaldean gozatzen egin zen bitartean irratia. Daukat, etxeko gela bakoitzen irrati bat. Ala dukat, bakoitzean bat. Eta orduan, ibiltzen ez gela badetik bestera, eta denetan daukat irratia jarreta. Eta telebista ikusten duzu? Ez, telebista ez. Zer goizean esan duzu? Esan nahi dut, zure bizitzan, irratiak zati handi hartzen du? Telebistare ikusten dut. Baina irratia. Ez irratia, adina, jarraitzen dut, baina irratia denbora guztia. Goizez, gauez, oheratzen naizenean, inguruko esaten diete, behin gozken du kalduzu irratia, ez? Eta zure irrati erreferentziak edo, zeintzuk izan dira edo zeintzuk dira? Dira Euskadi Irratia osorik. Iruditzen zait gaur egun Euskadi Irratiak programazio oso zabala daukala eta denetarik eskaintzen du eta hasi goizeko 5etan argi ibili Leire Bargutxitekin eta gauerdiko 12etan Ekain Perez klasikoekin amaituta egun osoan pentsa zenbat programa dauden, zenbat jende adin diferentekoak, estilo diferentekoak da netzako eta zaten dut, inolako problemarik gabe, Euskadi Irratia da erreferente bat egun osoan. Baina euskarazko irratigintza orokorrean ere bai, Lehen aipatu dizut adibidez, irrati txikiarena, Ni badukat beste ohitura friki bat, eta ez, oporretara joaten banaiz kanpora, beti eramaten dut nire irrati txikia. Jendek esan goño, ze esaten ari da. Joaten banaiz, maulera egon batzu pasatzera, nire irrati txikiera mangoet, eta egia da, nire inguruke galdetu besterik ez daukazue. Joaten banaiz maulera, piztuko ez Xibiroko gotza, eta joaten banaiz Gasteiza, Alabedi irratia, eta joaten banaiz segura irratia, eta joaten banaiz Lesakara Xoroxin irratia, eta egia da, Eta norbetek esango dit, baina irrati horiek gaur egun internetez zure etxetik entzun ditzakezu, baina desberdina da, ez da gauza bera Xibiroko gotza Donostien entzute edo Maulen entzutea, ez? Ardien zintzarriak entzute dituzun bitartean, ez? Eta, baina kutxunen bat duki berdezu, erreferentze bat zutzat izan dana, ez bakarrik Euskadi Irratikoa, izan da jege bestelakoa edo? Ereduren bat edo... Bueno, nik gaztetan naiz Radio 3 asko entzundakoa. Gure generazioan asko entzuten genuen Radio 3, irutzen zitzaigulako pixka bat aire berria zetorrela garai hartan, ez? Horrelako erreferentak edukite. Eta gero, gaur egun etzako erreferentea dira asko kataluniarrak, irrati kataluniarrak, beti uki dute tradizio handia irratia egitekoa. Bueno, Estado Espainiarrean irratigintza han sortu zen, Radio Barcelona izan zen lehendabiziko irratia Estado Espainiarrean, eta beti denik izan dute eskola izugarria, Katalunia Radio, RAC-U, beti izan dira referenteak. Magazin berriak eta soe berriak antolatzerako, nik beti asko begiratu diet, beraiei.
Bueno, hitz ez zaizu falta, leheno esan duzu, gutxitan gelditzen zarela txurian eta isilik. Besta gozaba zesaten dudan, eta zuzen haute den, eta utsegiteak eta kasartzeak asko. Zure tresna, lan tresna, ahotsa da, ez da? Eraz, eztarria eta zaindu beharreko kontua izango da, ez da? Esatari batentzat? Bai, zaindu beharra daukazu, ez? Eta zu zerbait berez egiten duzu? Edari eta aldala ez dituzu edan behar, eta gero nahi duzu erremedio bat ematea, eztarria zaintzeko, begira, hartu behar da salbia eta erromeroa, eskukada bat, bakoitzetik, infusio bat hortik atera, eta infusio horri bota txorrotada bat ozpina eta eztia. Dena nahastu eta horrekin gargarak egin. Irratiko lankide batek esterra izpuruak eman zidan. Salbia, erromeroa, eztia eta ozpina. Eta horrekin gargarak egin. Orain, batzutan horrek ere ez du balio. Eztarria oso honeko gauta balin badago, botikarik onena da isilik egotea eta deskansu hartzea, atxeden hartzea. Eta ikasturtea bukaera iritxeala nabarituko duzu, ez da hori ere? Niretzako momentu klabe izaten da pixkat, abendu inguru hori. Ez dakit izaten da igual temperatura aldaketa dagoelako, ostea ere erraxago izaten da, abendu aldi hori izaten da pixkat momentu kritikoa. Eta maitemindu altzara, noizbait, irratien entzun duzun ahots batekin? Ez, maitemindu ez. Baina ahotsak sekulako indarra dauka hori bai, izugarria da. Behin maitemindu nintzen ahots batekin, baina ez irratia entzun da, zinean baizik. Badakizu noiz, joan nintzen ikustera Her pelikula, ez dakit ikuste daukazu, Joaquin Phoenix protagonista, eta Joaquin Phoenix maitemintzen da sistema eragile batekin, eta sistema eragileak emakume baten ahotsa dauka. Ahots zoragarria, txunditu ninduen. Badakizu noren ahotsa, enteratu nintzen kredituak irakurtzerakoan. Scarlett Johanssonen ahotsa. Neska ederra da, baina bere ahotsa are ederragoa. Izugarria. Eta enteratu nintzen bukaeran kredituak irakurtzerakoan. Horren amoratu nintzen, Scarlett Johanssonekin. Bere ahotsarekin. Bueno, aipatu duzu lehenago baita ere Euskadi Irratia referente badala, irrati gintzan. Bai. Zein uste duzu dela bere indargunerik edo handiena? Informazioa. Edozein gauza pasatzen da Euskal Herrian eta munduan, eta Euskadi Irratiak emango dizu. Eta informazioa zentzuri zabalenean, politikan, gizartean, kulturan, kiroletan. Azken ordua, jakin eba duzu, jarri Euskadi Irratia. Orduero, hor gaude. Hor gaude, eta gero magazinetan ere bai, magazinak ere guztiz irekiak dira, bai goizekoak, bai arratsaldekoak, beti gaude pendiente aktualitatearekin, eta zerbait sortzen baldin bada, irekitzen da parentesi bat, daukagun hori daukagula ere, azken ordu emateko. Informazioa referente. Eta konpainia ere bai, humorean ere bai, konpainia gara, ez? Zuzara horren lekuko ez da? Bai, nik uste dut baiaz. Eta zer hobetuko zenuke? Zer falta edo, zer ikusten duzu hankamotz? Bueno, nik uste dut hankamotz gaudela Euskadi Irratian eta orokorrean irrati guztietan gauza batean, eta da, pentsatu behar dugu etorkizunean nolako irratia egingo dugun. Iruditzen zait, gaur egun irratia oso irratia hona egiten dugula, baina ari gara pixkat errepikatzen orain dela 30-40 urte martxan jarritako eskemak, magazin klasikoak. Pentsatu behar dugu etorkizunean nolako irratia egingo dugun, ze sensazioa daukagu eta adituek, pixka komunikazioan aditu direnek esaten dute gazte jendearekiko eten bat ari dela sortzen. Gazte jendeak ez duela inbeste gotzen irratira, generazio gazteak, 20 urte, 30 urtekoak. Orduan, horiek nola erakarri? Bueno, betidanik izan hori irratiaren erronka, eta gero eta gehiago izan beharko du, eta betxet beharko ditugu lenguaia berriak, saio berriak gazte jende hori erakartzeko, ez? Hortan daukagu erronka denok, guk eta irrate guztiak. Fake news delakoren bat eman aldezu noizbait antenan, hau da, nola egin aurre gaur egungo gaitz horren? Zaila, ze informazioaren jarioa izugarria da, kanal asko daude, eta hainbat kanaletetik iristen dira albisteak, eta askotan presaren presaz, notiziak azkargi eman litezke eta horre utxe egiteak egin edo hankasartzeak egin, eta noizbait pasa zaigu. Horrelakoetan autokritika egin beharra dago, eta esan begira. Eta, bueno, inoiz horrelako hankasartzaren bat izan dugunean, antenan entzulei barkamena eskatu dugu, autokritika egin dugu, eta inbar dena da, gauzak patxada sartu behar dira. Bereziki albisteak hurbilekoa direnean, hobe da 10 minutu itxaron, kontrastatu, telefono deipare bat egin, galdetu, egiaztatzen saiatu, eta ondoren eman, ez da inolako problemarik. Osea, Twitterrek edo txio batek egin dezara nahi duena, baina guk gauzak, bueno, eta horri, egiaztasunak kendu gabe, ez nahi dut, Twitterrek ere eduki dezake bere egiazkotasuna, baina gure kasuan, edozein informazio izan zaigunean, kontrastatu behar da, galdetu, egiaztatu, eta gero emango duzu albistea, ez? Hori da, biturri, ez da esaten da beti. Bai, beti galdetu toki batean baino gehiagotan, ez? Eta, zuri ze albiste ematea gustatuko litzaiguke, badago bateren bat? Bueno, Euskararen ikuspegitik nahi nuke egun ematean zera Euskararen ofizialtasuna Euskal Herri osora iritsi dela esatea, ez? Autonomia erkidegoa bakarrik ez, Nafarro osoan eta iparraldeko gure 3 herrialdetan ere bai, ez? Euskal Herri osoan Euskara ofiziala dela
notizio hori ematea, izugarri gustatuko litzaidake, ni euskal mundutik natorrelako eta mundu hortako naizelako, ez? Eta uste duzu emango dezula? Ez dakit. Nafarroan auskalo, ez? Azkariko gobernu honek pauso batzuk eman ditu, gobernu berriak zarri egingo duen ez dakigu. Eta Ipar Euskal Herriko ja beste kontua, ze Frantzia den bezalakoa da, eta hor ez dakit inoiz ikusiko dugun euskalaren ofizialtasuna, ez? Baina, bueno, bate daki, nahiko nuke, eman notizio hori egunen batean, ez? Eta zer gelditzen zaizu zuri, Manu? Irrati gintzan egiteko, edo ausartuko zinakena, edo... Biharko saioa geratzen zaite egiteko. Azkenen irratian saio bat egite egunero da abentura bat, egunero historia bat sortu behar duzu goiti bera, ez? Eta saiatu behar duzu jende emozionatzen, jendea zure gana erakartzen, eta hori eguneroko erronka da. Orduan, netzako beti da biharko saioa nola izango dan. Nik ez dut inoiz deskonetatzen, ni bizi naiz 24 ordu irratenak, orduan denbora guztien ari naiz urrengo eguneko saioa antolatzen, ez? Eta nola antolatzen dizu horrelako saio bat? Bueno, gauza batzuk bezperatik antolatzen dira, eta gero beste gauza batzuk egunean bertan, baina gero irratetik atera eta ere kazetari baten lan ez da inoiz bukatzen, beti zaude pendiente, beste irratiek zer esaten duten, idatzizko prentsa zer publikatzen duen, atari digitaletan zer dagoen, ez? Kalean zer dagoen, beti antena jarreta joaten naiz. Autobusean bidaiatzen dut, edo joaten naiz lanera autobusean, eta beti antena jarreta jakiteko behar jendea zertaz ari den izketan, ez? Orduan, etengabe zara kazetari egunero 24 ordu. Bueno, Los Adorean ezin duzulako jo bestela, beti kazetari. Orduan, netzako erronka beti da urrengo eguneko saioa, ez? Eta talde lanaren garrantzia ere badauka, ez da? Zure... Izugarria. Ni naiz pixka aurpegia ematen duena, edo hotxa jartzen duena, baina talde lana da izugarria. Talde bagara, gure hartan oso harreman ona dago, eta dena daude lanerako prest, eta talde lana da garrantzitsua. Bueno, gure saioan eta saio guztietan, azkenean, garrantzitsu Euskadi Irratian da, marka, Euskadi Irratia egiten dute, hainbat gizabanako, baina dena talde bada, ez? Taldea dauka sekulako indarra. Ze, ni orain goizeko saioa egiten ari naiz, eta beste egun baten igualeko da beste persona bat, baina beti izango da Euskadi Irratia, ez? Marka, ez? Eskerrik asko, Manu. Plazer bat izan da. Irratian, espero zaitut. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.